Kaixo, Javier naiz, eta bost hizkuntza dakit, castellano, gaztelania, euskara, ingliz, francés eta italiano. Euskara orain duela urte asko hasi nintzen, eta orain haikara noa. Gaztelania etxean ikasi nuen, eta ingliz oso beharrezkoa da lan egiteko. Orduan, hasi nintzen eskolan eta gero lanean. Frantzez, berdin da, eskolan hasi nintzen, eta italiano hasi nintzen lan egitearengatik. Enpresa batean, italiarra zen, bazkide italiarra ziren, eta orduan bakarrik hitz egiten, orduan italiarra oso erraza da ulertzeko. Kaixo, hizkuntza aniztasunak aberatzeago egiten gaitu. Buenas tardes. La diversidad de lenguas nos hace más ricos. Good afternoon. The diversity of languages makes us more rich. Bonsoir. Bonjour. La diversité de langues en fait très riche. Buonasera. La diversità di lingue fa a noi più ricco.